Zapaltzen gaituen sistemari sua, antolakuntza feminista guregarra. Esaldi hori babestera atera dira kalera Euskal Herriko 5 hiriburuetan emakumeak. Azkenan egun bakarra daukagu urtean, bisibilizatzeko dauden arazo guztiak eta hori defendatzera. Hau aldatzeko eta neskak eta mutilek berdintasuna izateko. Horretara gatoz oihuak botatzera eta gure hitzak entzun daitezen. Eta ni ez baldin nago zein joango da. Emakumeak asko sufritzen dute bakarrik emakumeak izategatik eta hori ez dago ondo. Burrukatzen dugu eta gure aurrekoak ere berdin egin zuten dugu berdin jarraitzen dugu. Oraindik bide luzea falta da eta ez daukagu beste erremediorik. Kalera irten eta geurea dena edo geure eskubideak aldarrikat. 40 urte ateratzen naiz. Ze oraindik behar dugu atera. Aurten Euskal Herriko mugimendu feministaren aldarrikapena zaintza publiko eta komunitario baten beharra da. Emakumeen gainesplotazioarekin amaituko duen sistema publiko, doako eta integral baten beharra. Zaintzarik gabe, bizitzarik ez! Ni pentsatzen dut zaintza publiko izan behar du, nahi eta nahietzuko publiko, alde guztietatikan. Gure bizitzan nola moduan, zaintza guendikan mantentzen dugu emakumeak. Zainketa lanak etxean, helduekin zainketa lanak, orduan berdintasuna eskatzeko beti ere. Eta gainerakoan aurten ere emakume adinak kezka kaleetan. Ikusten duguna egunero, ez? Hiltzen gaituztela, eta bortzaketak, eta hori. Violentzia handia ikusten dugu. Nei asko kezkatzen nago adibidez, kale irtendako gure adineko jendea oraindik ezin dola jun lasai etxea. Denak elgarrekin behar dugun, eraman behar dugun borrokada eta ez da bat ere irabazia egiten dugu jas txiki bat, 4 gibelerat eta horrek eskatzena.